Kaixo, Oiana, la loca de la casa naiz, eta Cotton Candy izena duen kimono txaketa hau egiten ikasiko dugu gaur. Alde batetik, marrazki hau egiten ikasiko dugu kakorratzarekin. Eta bestetik, kimono txaketa honen estruktura egiten irakatsiko dizut. Hasierako maila duzuenontzat bereziki dago pentsatua, ez duelako handitze edo murrizketarik, karratu bat besterik ez dugu egingo, bere gain tolestu egingo dugu, eta ondoren mangak eta etzak egingo dizkiogu. Has gaitezen! Cotton Candy kimono txaketa hau egiteko, bi ari hauek elkartu ditut. Alde batetik, Kasasol etxeko kotoi organiko duen ari hau, 200 gramo dira sandia kolorean, eta nik ez dut kono hau amaitu, bai? Eta brilli eta biguntasuna emateko, mako kotoi hau erabili dut rosa nude kolorean. 175 kotoi japoniarra da, eta 135 fibra metalizatu batzuk dira urre kolorean. Oso efektu polita ematen diote. Bi ari hauek elkartzeko 10 milimetroko kakorratza hau erabili dut. Hau metakrilatoz egina dago eta oso arina da. Kakorratz potoloak erabiltzeko orduan nik material hau dut gogoko. Ondoren, markadoreak, ertzak eta ariak galtzeko artile orratza eta noski goraitzeak. Eredua egiteko eta tutoriala filmatzeko sandia koloreko kotoi bera erabili dut eta 4 milimetroko kakorratza. Cotton Candy kimono txaketa hau egiteko egingo dugun lehenengo pausoa kadeneta edo katetxo bat izango da. Katetxo horren neurria ukondoa baino pixkat goragotik, beste besoko leku berdinera dagoen neurria kalkulatuko dugu. Neurri hau nahiko pertsonala da, nahi baduzu mangak pixkat kanporago edo pixkat barrurago egotea, neurri hori egokitu dezakezu. Baina garrantzitsuena kadeneta edo katetxo horien kantitatea 11aren multiploa gehi 6 izatea. Horrela, marrazkia ondo egokituko zaigu. Eredu hau egiteko nik 17 katetxo egingo ditut. Hasieran korapilo mugikorra eta ondoren 17 katetxoak. Kakorratz lanean ez badakizu, gogora ezazu, hasteko online kurtsoa doainik daukazula nire newsletterari suskribatuz. Beheko informazio kaixan ikusiko duzu nola egin. Beraz, horrela jarraituko dut, 17 katetxoak prest eduki arte, 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 eta 17. Eta horrela prest daukat nire hasiera katetxoa. Honen ondoren, 1, 2, 3 katetxo egingo ditut lehenengo puntu altuaren lekuan eta aria hartuz 1, 2, 3, laugarren katetxoan hortxe beste 3 puntu altu egingo ditut. 1, 2 eta 3. Horrela, hasierako 3 katetxoek puntu altu baten lekua hartuko dute eta beste 3ekin gehituz 4 gelditzen zaizkigu. Hemendik abiatuz eta lehenengo puntua kontatuz 1, 2, 3, 4, 5 eta 6 katetxo honetan aria hartu eta 4 puntu altu egingo ditugu. 1, 2,
eta lau. Oso ondo, hortxe lehenengo marrazkia. Ondoren, hemendik aurrera, 1, 2, 3 katetxo egingo ditugu airean, eta hemendik azken erabili dugun puntutik abiatuz, 1, 2, 3, eta laugarren puntuan, puntu baxu bat egingo dugu. Aria horrelaxe. Eta hemen puntu baxua. Ondoren beste 3 katetxo egingo ditugu airean, 1, 2, 3, eta hemendik abiatuz, 1, 2, eta 3. Katetxoan, hemen, ari hartuko dut, eta beste 4 puntu altu egingo ditut. 1, hasierako katetxoak hasieran kostatzen du pixka bat, bale? Ondoren erresago izango da. 3 eta 4. Hortxe 4 puntu altuak eta ikusten nola marrazkia formatzen den. Hemendik abiatuz, erabili duguna kontatuz, 1, 2, 3, 4, 5. Eta 6. horretan, aria hartu, eta beste 4 puntu altu egingo ditugu. 1, 2, 3, eta 4. Eta begira, nola formatu den gure marrazkia. Hemendik aurrera, 1, 2, 3, 4, 5, eta 6 katetxo egingo ditugu airean. Lanari buelta eman, eta hemen lehenengo tartetxoan, 2 multzo honen tartetxoan, puntu baxu bat egingo dugu. Hemendik berriro ere 3 katetxo airean, 1, 2, eta 3. Eta orain, 4 puntu altuen multzo honetan, ezkerrekoen dagoen puntu altuan, kakorratza sartuko dugu, eta 4 puntu altu egingo ditugu. 1, 2, 3, eta 4. Bai? Ondoren, ari hartuko dugu eta hurrengo multzo honetako eskuinekoen dagoen puntu altuan kakorratza sartuko dugu eta hor beste 4 egingo ditugu. 1, 2, 3, eta 4. Eta hemendik abiatuz berriro ere 1, 2, 3 katetxo airean, 2 multzo hauen erdian kakorratza sartuko dut, eta hemen puntu baxu bat. Eta ondoren 1, 2, eta 3, eta azken multzo honetan, 4. puntu altuaren lekua 3 katetxo hauek hartzen zuten. 3 katetxo hauetatik goikoena, edo goien dagoena, hor
puntu altu bat egingo du. Beraz, aria hartu, hemen sartuko dut kakorratza, eta hemen puntu altu bat egingo dut. Eta horrelaxe, amaitu dugu bigarren lerroa. Eta begira nola forma hartzen duen gure marrazkiak. Bai? Hurrengo lerroa egiteko, 1, 2, 3 puntu altu egingo ditugu, lanari buelta eman, eta aurretik egin dugun puntu altu honetan, beste 3 puntu altu egingo ditugu. Beraz, 1, 2, eta 3. Eta horrela, prest daukagu puntu altuen lehenengo multzo hau. Lehenengo 3 katetxo hauek puntu altu baten leku hartzen dute, eta gero beste 3 puntu hauek. Berriro ere aria hartuko dut, eta hurrengo multzonetako eskuin lehenengo puntu altuan kakorratza sartuko dut, eta hemen ere beste 4 puntu altu egingo ditut. 1, 2, 3, eta 4. Hemendik abiatuz, 1, 2, 3, eta 3 katetxo airean, eta puntu baixu bat egingo dut hemengo zulotxoan, bai? 2 puntu altuen multzo honen erdian. Hemendik ere berriro 1, 2, 3 katetxo airean, eta multzo honetako azkeneko puntu altu honetan 4 puntu altu egingo ditut. 1, 2, 3, eta 4. Berriro ere, ikusten duzu nola formatzen den marrazkia, berriro ere orain beste laukote bat tokatzen zaigu, eta hemen azkeneko ertze honetan, hemen genituen 6 katetxo genituen, beraz, lehenengo 3 hauek puntu altu baten lekua okupatzen dute. Beraz, 1, 2, 3, ezkerretik hasita 3. katetxo honetan, kakorratza sartu eta puntu altu bat egingo dugu. 1, eta beste 3 gehiago. 4 guztira. 1, 2, 3, eta 4. Begira, nola? Ikusten duzun bezala, 4 puntu altuen multzoak ditugu, horrela mugitzen direnak. Hemendik aurrera, 2. eta 3. lerroa egiten jarraituko dugu, guk nahi dugun luzera hartu arte. Luzera hori lepotik behera neurtuko dugu, guk nahi dugun txaketaren neurria hartu arte. Begira, amaitu dut nire karratua, kasu honetan karratu forma eman diot, baina nahi baduzu luzera gehiago eman diezaiokezu zure txaketaren luzeraren arabera. Bai, hemen honen neurria izango litzateke hemendik abiatuz lepoa, eta hemen, nik kasu honetan bizkarraren beheko zatian egin dut. Bai, orain karratu hau egingo dugun gauza bakarra, begiratu ze sinplea dan, bere gainean tolestu egingo dugu, eta orain, hemen besoak markatuko ditugu. Alde honetan demagun
Hau izango litzatekeela besoaren neurria, eta hemen markadore bat jarriko dugu. Eta beste aldean, simetrikoki neurri berbera emango diogu, nahi badugu tolestu egin dezakegu berriro, eta justo leku berdinean jarriko dugu beste markadorea. Eta orain, bi alde hauek josi egingo ditugu. Orratzez edo kakorratzez puntu baxuak eginez, hori nahi duzu moduan. Dagoeneko josi ditut bi alde hauek, markadoreak kendu egingo ditut, ditut behar, eta lanari buelta emango diot, jositako alde hau barrura gelditu dadin. Buelta emango diot, eta orain bi zulotxo gelditzen dira ertzetan, kasu honetan txikia denez gutxiago ikusten dira, baina handian ikusten dira ondo, eta hemen puntu baxuekin ertzak egingo dizkiegu. Eta ondoren, hemengo zatian, ertzak egingo ditugu ere borobilean. Eta ikusi nola txaketaren forma egina dagoen. Zein erresa den horrelako txaketak. Txaketaren ertza egiteko, hemendik. Izkina honetan, josi dugun izkinan kakorratza sartuko dugu. Hemen aria hartuko dut. Horrela. Eta hemen bi ertz gelditzen zaizkigu. Aske dagoena gero izkutatu egingo dugu, eta hemendik katetxo bat egingo dut aria finkatzeko, eta hemendik aurrera puntu baxu bat egingo dut puntu bakoitzean. Puntu altuak dauden lekuan puntu baxuak egingo ditugu puntu horren gainean, zuzenean. Horrela. Eta katetxoetara iristen garenean, hemen bi puntu baxu egingo ditut katetxoaren gainean, edo katetxoa inguratuz, hemengo puntu baxuan puntu baxu bat egingo dut, eta hemen katetxoan beste bi puntu baxu, eta berriro ere puntu altuak aurkituko ditugu. Eta puntu altuetan, puntu bakoitzaren gainean, puntu baxu bat egingo dugu. Eta horrela, jarraituko dugu, buelta guztia amaitu arte. Beheko aldera iristen garenean, hasierako katetxoak topatuko dugu. Eta hemen egingo duguna hurrengoa izango da. Puntu baxuak egingo ditugu beste aldean bezala, hau katetxo hauek inguratzeko, ondoren lau puntu altuen talde honetan, hor ere puntu baxu bat egingo dugu, berriro ere katetxoak ditugu, beraz hemen ere beste bi puntu altu, hemen puntu baxu bat, beraz horren gainean edo horren aurrean beste puntu baxu bat, hemen katetxo bat dakagu, beraz katetxo hori inguratuz bi puntu baxu egingo ditugu, hemen berriro lau puntu altuen taldea eta hortxe, eta horrela, dinamika horrekin jarraituko dugu buelta guztia amaitu arte. Amaitu dut lehenengo buelta hau puntu baxuekin, eta orain, buelta itxi gabe espiralean hurrengo puntuan bi hauetatik pasa beharrean, bakarrik atzeko aritik pasako naiz, eta hor egingo ditut puntu baxuak. Bai? Horrela. Eta horrela eginez, horrela, markatuak gelditzen da, aurretik hartu ez dugun aritxo hori, eta lerrotxo bat bezala markatzen du. Horrela, jarraituko dugu espiralean nahi dugun ertzaren loditasuna hartu arte. Bai? Eta besoetan prozesu berbera egingo dugu. Orain erakutsiko dizut
txaketa edo originala, eta hor ikusiko duzu nola geratzen den. Originala, eta hemen irakusten dizut nola geratzen den ertza. Bai, lehenengo lerroan puntu baxu arruntak hartu ditut, eta hurrengoan beti atzeko aritxoa hartuz egingo ditugu puntu baxu horiek. Nahi dugun potolotasuna edo lodiera hartu arte. Bai? Nahi dugun lodiera hartu arte. Bai? Eta lerrotxo hauek markatzen dira hartu ez ditugun aritxoekin. Eta mangak edo besoak egiteko orduan prozesu berbera egin dut. Puntuak montatuko ditugu eta hortik borobilean, espiralean jarraituko dugu lehenengo puntu baxuekin eta ondoren kanpoko aritxoa hartuz puntu baxuak eginez. Eta, listo, prest daukagu gure kimono txaketa.